Egunon, gaur ikusiko dugu nola sortu musika gure podcastak irotzeko. Sartzen garenean soundtracken, agertzen den lehenengo leioa hau da. Aukeratzeko plan bat. Erosi aldira, pakete ezberdinak, pakete osoa, badeko ia 800 musika tresna, 11.000 bukle, Antares autotune egiteko agotxetarako eta automatizatzeko pistak. Bai volumena, bai efektua, bai dena. Orduan, gu doainikako bertsioa erabiliko dugu. Beraz, kenduko dugu eta sartuko gara, daukagun podcast batean. Bai, sarkatzen dugu estudio eta zabaltzen da. Kasu honetan, hutsik dago. Orduan, sortuko dugu musika gure gustora. Lehenengo gauza, konfiguratzea, regla, metronomoa eta klabea eta dana. Hasteko, hemen ikusten duzue iman bat dekogula. Oso erabilgarria da gero buklekin ibiltzeko. Jartzen baditugu, normalean, igual, por defecto agertzen da, denboraz, hemen, ruletita honetan, regla, tiempo edo ritmoak, edo konpasak. Hori erabilgarri izateko, iman hau erabilgarri izateko, jarri behar dugu konpasetan. Hemen, badekogu explorar bucles, añadir pista, importar archivo, transcribir pista de voz, etc. Hau grabatzeko. Gure kasuan, gure ikasle jo nahi badute bere musika tresna, komenigarria da izatea esartzea erritmoa, esartzea klabea eta esartzea metronomoa, gero bukleak eta jartzen ditugun musika tresnak ez ibiltzeko beste klabe batean eta beste ritmo batean. Hori egiteko hemen behar dekogu klabe eta tempo eta metronomo, desaktibatuta edo aktibatuta. Sakatu dugu klabe eta aukeratzen dugu mayor, menor, eta do mayor. Eta tempo, egun da hoi, igual pixka bat astiro doa, egun da berrogei eta lau. Venga. Vale? Horrela, ematen dizu gida, konfirmar. Baita ere konfiguratu aldugu metronomaren soinua. Bale, orain, hasiko gara sortzen. Non daude bukleak? Hemetik sartu gara, edo hemendik ere bai. Sakatzen dugunean, agatzen dira bukleak. Eta hemen etiketa hauetan, ikusi aldugu, filtratu aldugu, zer ikusi nahi dugun. Hemen behan ikusten dira, mezuak, iniciar proba gratuita premium, hori da. Hau ez dakugu eskuragarri. Hauek guztiak ez ditugu eskuragarri. Horiek eskuragarri izateko, erosi behar dugu plan bat. Gu, doainik ditugu bukleak hauek dira. Orduan, zer jarriko dugu? Bateriak, drums. Egiten du filtroa, eta hemen agertzen dire, zer dago, hemen dago Atlantis, full, kick and snare, jarriko dugu ez dakit. Egiteko proba, sakatzen dugunean Atlantis, monkeys, full, venga, hauxe. Bi klik eta zabaltzen da bere pista. Sortzen du bere pista automatiko, eta listo. Buklea jarrita dago, buklea kentzeko, ematen dugu hemen, eta orain heltzen denean ona, bukatzen da. Geldituko dugu, eta jarraituko dugu. Ja bedekogu gure lehenengo instrumentua, eta jarriko dugu hurrengoa. Zein dugu? Gitarra. Eta orain kentzen ditugu filtroak, gitarra, electric gitar. Ez dakit. Bagoaz horrela sortzen, kentzen dugu filtroa, eta jarriko dugu electric guitar, egingo dugu orain. Ikusten duzuen nola mugitzen den,
blokeka. Hori da, iman hori dakagulako. Bestela mugituko genuke libre, baina izango da pixka bat zailago. Kopiatzeko eta gauza bera, Ctrl C, hartzen dugu lekua, Ctrl V, eta grabatzen dau bukle osoa. Ondo, gero, badeko aukera txikitzeko edo luzatzeko gehiago, bai? Eta ez da beharrezkoa Ctrl C, Ctrl V egitea. Ondo? Sartu dugu beste riff, beste gitarra riff jarriko dugu, eta 5. riff, bai? Play sakatzen dugu, eta entzuten dugu bateria eta gitarra. Horrela jarraitu behar dugu beste musikarrezna batzuk gehitzen, eta bukatzen dugu gure musika. Gero, jolastu behar dugu bai bukaerarekin, hasierarekin, volumenarekin jolastu behar dugu, aurkezleari ez molestatzeko, eta hau da, disfrutatu eta berreskutatuko ditugu eta saioan, kasu honetan podcastak. Arte!